familia deseratuak, lez desiratua, ez kontarazia indarrez ama. Armez dorniturik, garrez orditurik, ta ez kumpliturik, sedukzioaren programa. Ez maite minik, ez leialtasun zinik, ez larru grinik, eskopeta atzean jarririk, saririk gabe, ez kontarazi gintuzten ta egin ziren gure jabe. Bat bost, bat bik, kezka ekarriz, pesta egarriz, kezta odol gorriz ikindu zuten lur librea zena. Ez konkatea, ez arrutzea, prest Nafarro askea lotzeko katea, eta orain denak haien eskuan, gaudar eskuan, txarrakratuak, irainak eta mehatxuak korpeak, haren buruan gure patuak, aukeratuak, dituzen ardugun albako dukeak. Saldua zeiko jadua izan zen, Nafarroako estatua bukatua hemen alaba Parisen, apupilo hartzen dute, boterea eskuratua, beza baten truke eta geroztik, ez da egunik, sentidugunik, zer denez kongai aske izatea, lekez loturik, tale loturik, leizan sarturik, trato bizidu Nafar gizarteak, baina pizturik, iranduzuak, prest pero duzua, beste eta nirautzaren garrak, bez etxe beharrik gabe, inoren mirabe, etxetik botako ditugu senarrak. Ez da diorik, ez da erremediorik, ez da akordiorik, eska ez dibotea bogaturik, baimenik gabe, bananduko gara eta izanen gure jabe, bizero bat bin. Batean aitatu txandenean, amako saria gertatzen sukaldean, hotza ez urretan dauka, atzoko senarran zauka, seme alaben aurka entzuten buru parrean, bilaran jezukua eta begietan dalkua, mozteko labana luzea bere eskuan, gelditzen da begira, atzairuan dizira, pentsamentuen erdira, dator pipiak bezala argira, zerekin nik, hau merezi izateko, eta pentsamentuak kolpez mozten dira seko, automate gisa, mugitzen da itzala, ertzainak erdileza zuen eta kantuan bezala, zioan urratz batzuk irristatzen, baina aita ordea ez da oartzen, urratz bat bi urratz, ziru lau bosei, pasatzen da komunean, nola beinola, norman betxkortinaren atzetik, nabarira itzala, amaitzera doa, aitaren bizitza zutala,